Gaur, Costa Rica, etsaiaren lurraldetatik barrena. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco. Zorika iztoa protagonista, Lo dijo un artista vasco. Bueno, 13 inguruko testigantza ditugu ja, Santa Maria Getxori buruzkoak, Ertaroko hori elizate ohikoa, San Vicente den bezalaxe, eta batxekatik ere gaur egunean, Getxo osatzen duten auzoen artean, Santa Mariakoek, Santa Mariakoak dira pizkatxo bat, holantxik, arrozkoenak ere, San Vicentekoak garen bezalaxe, eta ez dut horrekin parrik nahi, Bueno, gerora, 19. mende bukaera hortan, esan dugunez, bai eta 1880etik aurrera egon ziren meategitako protesten ondorioz eta bertoko greba orokorren ondorioz, Bilboko burgeseria pixkanaka, honantza etortzen da. Ibai bat dute mendien, antxe daude, Trianoko mendiak, ibai bat dute mendien eta beste zonalde honen artean, eta hortik ezin ziren pasa mehatzariak. Bilbora elzitezken ibiltzen, baina ona ezin duta egongo dira, eta beraz, hementxe, pixkanaka, itxasoren aurrian, hasiko dira, Lasaren hasitik hasita, eta gero Algortarantza euren residentzia hotz ikusten dituzue, garai bateko eta neobasko eta olako estilo berriak, hasiko dira euren etxitxoak eta jaroegitxoak erekitzen eta pixkanaka Bilbotik onera etorriko dira. Bilbon bai izan dituzte negozioak, fabrikan hemen aurrean, gure aldean, ezkerraldean, eta hemen erresidentziak hondartzarekin eta balnearioak garai baten, eta holantxik joango da pixkana zonalde guzti honek dirua biltzen. Handik guztiatzen zuten etekinak, hementxe beste alde hontan gordetzen. Eta horrela sortuko zaidu gaur egunean ezagutzen dugun guetxo hori, ezta? Eta hortik aurrera ja beste kontutxo asko. Goazen aurrera ea zer aurkitzen dugun, eta baita ere ea zer bururatzen zaidan guzti honen karira. Lo dijo un artista vasco. Lo dijo un artista vasco. Bueno, eta dirudun handimandi guzti horien artean, badukagu bat nahiko berezia dena, bera Errepublika zelako, eta hori Horazio Etxeberria izango litzateke. Horazio Etxeberria san, han Barakaldon dugu munoa jauretxearen jabea baita. Baina, Kortes Generalak hementxe zituen. Hau da, Punta Begoña deituriko, erekin nahiko kurioso bat, zeon arte, Gipuzkoan Gipuzkoa edo Zumaia behintzat oso ezagun egin duen gauza bat heltzen da. Juego de Tronoseko erenzugen suzko arnaz hori, baizik eta flixa. Hemen txere badugu olako perfil Albion deitzen zioten frantsesek Ingalaterrari, Albiongo akantilado horien antzeko zera bat, eta hori ere flixa da, naizta, antza denez, ezin daitekeen antzinateko kontu horiek Zumaian bezain ongi ikusi. Eta flixa nola baite estaliz, justo Horazio Etxeberrek egin erekin kurioso hau. Galeria antzeko batzu dira, eta hemen zuen etxe bizitza, baizik eta saloiak eta festak egiteko eta horrelako kontuak, eta gero baita ere, begira gu non gauden, antxe beste aldean, beraren fabrikak, astilleroak eta mendiak kontrolatzeko parada ezin hobea. Negozioetan aditzen bitartean, papeltxoekin eta, antxe ikusten zuen nola, ehundaka, milaka pertsona esplotatuak izaten ziren, bere onuratan. Alfonso Hamahirugarrenaren oso laguna zen, eta garai batean, Marruekoseko lehenengo
Uda hartan, desastre de anual deitzen dioten, guretzako, sorioneko rifeko garaipena, baina espainolentzako desastre bat izan zen, eta antza denez, pilo bat soldatu baitu zituzten, atrapatu zituzten rifeko gerrillariek, eta Espainiako korak eta Espainiako estatuak ez zuen ez diruri, azkenean Horacio Etxebarriak ordaindu zuen reskate guztia. Beraz, pentsa, zen nolako dirutza zuen tipoak, eta tamalez ez da ere, baina bueno, azkenean izan zen, soldaduen bizitzak libratzeko, baina diru guzti hori, eskerraldetik, eta berton ematen zen esplotaziotik sortu zela, nola bitere, diru hori behintzate zen Horacio Etxebarriaren poltsikora joan, baizik eta rifeko gerrillarien poltsikotara. Beraz, hori guretzako kaltea baino onura litzateke. Baina geratu hitz horrekin, izen horrekin Horacio Etxebarria hori izan baitzen, ziurrenik hemen sortu ziren milionetiz garrantzitsuenetariko bat. Bantxe urrunian Portugaleteko eliza, Santa Maria, eta gogoratu beti ere, Bilbao bila bazen, gerora Portugalete etorri zera Maria de Aroren eskutik. Eta beraz, bilau kontu hori Portugaletek ere beti danik izan duela. Aldiz beste aldean, elizate batean gaude. Naizta gaur egunean getxo, Santa Maria de Getxo horrek diru asko biltzen duen, bere garaian elizatea zen, Bizkaiko lurralderik gehientsuenak bezala. Eta bilauak gutxi batzuk ziren. Horrek esan nahi du, hemengo alde hontan garai baten diru egontzala, eta balneariak ere baita, baina Portugaleten bazeuskaten edo batzeukaten horrelako altura edo horrelako privilegioak aspaldianik. Eta horrek esan nahi du baita ere Alberto de Palaciok. 19. mende bukaera hartan egin zuen ingeniaritza proiektu hau, transbordadore bat dena, gogoratu berriz ere, non daukagu Bizkaiko azken zubi esekia Kastresanan. Hau transbordadore bat da. Eta hau egin zuenean, izan zen justun, Portugalet eta Lasanen artean zeuden balnearioen konexioa gauzatzeko. Alde batetik eta besteko burgesak, alde batera eta bestera joten ziren balneari haietara. Eta, transbordadero bate izateak esan nahi zuen, nahi zutenean paso hori moztu ahal zutela. Eta hementxe berriro ere gogoratu behar dugu, zergaitik ez den inoiz egon bi aldeen arteko zubirik. Lehen ikusi dugun burgeseria horri ez bait zitzaiolako inolaz ere komeni antxe zeuden langileak honetara heltzeko ahalbiderik izatea. Protestak beti joaten ziren Bilbora eta horretxegatik ere Bilbotik handitxik etorri ziren hona, garai bateko burgesa, garai bateko jabeak, langile eta mehatzariaiek ezin zitezen inoiz eurak zeuden tokira heldu. Eta, klasizismo kontu hori da, justun Alberto de Palaciok ereki zuen transbordadore honek ustekabean erraten diguna. Beraz, hemen txere Tabasco nahikoa. Tabasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco. Hala, katxondean, hemen girisa bezala. Horrekaldian jarrikia. Eta bato Portugalete. Lehenengo aldia, tonto, biziketak niten detena. No lo decimos nosotros, lo dijo